Egunon, Landai Andrea, ongi etorri Euskal Telebistara. Egunon. Gaurko egunkaritako azala, 58.121 hori zenbakia lagunatzo Samamesen, irudia izugarria da, zuze irakurketa egiten duzu hortik. Bueno, han egoteko aukera izan eban eta egia esan zoragarria izan zen, ezta? Armailak beteta ikustea, baina bereziki jokalarientzako horrek zer suposatzen dauena ikustea, ez? Eta uste dut izugarrizko garrantzia duela horrelako keinu bat, batez ere emakume gaztei begira. Orain, oinarrizko futbolean dabiltzaten emakume hoiei begira, ez? Eta orain arte, gizonentzat bakarrik izan diren espazio horiek okupatzeak suposatzen dauen horrek, ezta? Uste dut, keinu bat izan zela, oso garrantzitsua, emakumeen futbola edo duen garrantzia aitortzeko, baina, hemen aipatu den bezala, horrelako pausak behar dira disiplina guztietan. Keinu esan duzu. Ara joan zinetenok, antzinetenok atzo, bazenekin hori keinu bat zela. Bihar eguna oso desberdina izango dela, gaurko eguna desberdina izango dela. Bueno, nik uste dut, aipatu den bezala, neurriak hartzen doazela, futbol talde eta kirol desberdinetan, emakumeen papera ikustarazteko, emakumeak, kirola ere bere arlo bat dala sentitzeko, eta hor ere bere papera egin dezakeela, gainera kirola bera emakumen alduntzerako tresna ezin hobea da, baina egiturazko neurriak dira behar direzenak, eta zoritzarrez hoien emaitzak epe ertain eta luzera lortzen dira, ez? Horrezegatik uste dut konpaginatu, uztartu behar direla alde batetik neurri eraginkor batzuk, eta bestetik akzio positiboak edo neurri positiboak, eta nik atzoko erabakia partidua San Mamesen jokatzearena neurri positibo bat bezala ikusten dutez, eta batez ere emakumei uste dut aldarri izan zala keinu bat emakumeen futbolari aldarrikapen bat egiteko, ez? Eta hemendik aurrera zer eskatuko digu klubei adibidez, egin dezakete klubek? Bueno, argi dagoena da eta datuek esaten dutena da, neska gazteak 12-13 urtekin kirola egiteari uzten diotela, ez? Orduan hor, danok uste dut dugula ardura bat, etxetik hasita ere, ohiturak barneratu behar dira, kirola egitea, ohitura osasuntsu bat bezala, eta esan dodan bezala emakumeen alduntzarekin ere lotura duena, baina klubetan uste dut hausnarketa sakon bat egin behar dela emakumeei ere tokia usteko, eta baldintza egoera honenetan egon alizateko tresnak jarri, ez? Askotan pentsatzen dugu zer gertatzen jaki emakumei ez dakit hainbat espaziotara zurbiltzeko, eta agian egin behar dugun hausnarketa beste bat, zer egin dezakegu guk espazio horietatik, bai kirolatik, zientziatik, berdin jata, emakumeak erakartzeko zer aldatu behar dugu, ez? Askotan, hor indarrean dauden egiturak nahiko androzentrikoak dira, eta hori da aldatu behar duguna, eta ikusten ari gara, zelan klub batzutan badauden berdintasunaren aldeko benetako pausuak ematen, jokalarien baldintza ekonomikoak hobetzen. Zein ote dira benetako pausa, izan ere, eta gure bi talderik handinak jartze aldera adibide moduan, eta ez du esan bakarra direnik, eta talde guztietan gertatzen da, ez da, handi zein txikietan, ez? 1 milioi eurotik gorako aurrekontuak dituzte, eta aldiz emakumebek nekez dira profesional talde horietan. Ez eskatu behar dugu, relari, atletiki, egoera hau
irautzeko, ez dute konpromiso bat hartu beraien egoerak hobetzeko, urtean hainbeste aldiz, Samamesen Anoetan jokatzeko, ze azkenean, eta maian esaten nuen, badirudi ikusgarritasunera iritsi garela, hor esparru horretan ondo gabiltza eta eroso gaude danok, eta tartamin gertatzen denez, ikusgarri egiten dugu, baina gero normaltasun batera ez gara pasa, eta hor erronko dira oraindik. Oraindik bidea dago, egiteko dagoela argi dago, eta horregatik esaten eban, hori klub barruen zuzendaritza taldeetan hausnartu beharreko zerbait dela, ez? Egia da, eta emakume jokalari galdetzen badiezun, azkenengo urtetan izugarrizko pausoak eman direla, ez? Baina oraindik asko dago egiteko, ez, hor argi dagoena, eta lehen esan da, adibidez soldataren aldetik izugarrizko arrakala dagoela, eta, apurke, nik uste dute futbol taldeek honetan, erantzukizun bat dutela, eta pausak eman behar dituztela. Ematen ari dira, behintzat hori esaten dute jokalariek, baina uste dut oraindik gehiago egiteko aukera dagoela. Beraz, ondo etorriak, ez, berdintasunaren aldeko eta kirol munduan ematen diren edo hartzen diren pausu guztiak, baina kontuan izan da egiturazko arazo bat dela eta eraldaketa bat behar dugula, ez? Hitz egin dezagun orain Jaurlaritza dituen zenbait berdintasun politikaren ingurua, soldata arrakalaren aipatu duzu eta horri helduko diogu, baina atzo eren egun ezagutu genuen, hemendik aurrera, behintzat, legebiltzarrean ala onartzen baldin bada, pareko gurasotasun baimena izango dutela, bi gurasoek, izan aita edo ama, edozein dela familia eredua, denentzako berdina izango dela, persona bakoitza, guraso bakoitzak 16 asteko gurasotasun baimena izango duela, eta horrek esan nahi du, bikotean 30 bat aste behintzat, batekin ala bestearekin, aurrorrek, aurjaio berriak, egon ahalko duela. Baina horrek zer aldatuko du? Oso ondo dago, kontziliazioari begira aukera hori izatea eta etxean egotea gurasoak, baina kultura aldatuko du, zaintza kultura bat aldatuko du, gaur egun emakumen bizkar dago, aurren zaintza helduena nagusina ere bai, jakina, baina bereziki aurren zaintza ere bai. Kultura hori aldatzea iritsiko da olako neurri bat? Hori da helburua, ez da. Orain indarrean dauden neurriak ez dute lortu kultura hori aldatzea. Zaintza neurri handi baten, emakumeen esku dago, eta egia da aldaketak egon direla, baina estatistikak, datuak adierazten dute, oraindik neurri handi baten eurek direla horretaz arduratzen direnak, ez? Eta ez dana posible da, konziliazio neurri horiek, emakumeak lan merkatutik baztertzea. Horrezegatik horrelako neurri bat, non gurasotasun edo baimenak, bardinak eta transferitu zeinak izateak, suposatuko du, zaintza hori erantzunkizunez egin beharko dela, ez, gurasoen artean, eta espero duguna da, neurri hau, zentzu horretan, eraldaketarako tresna bat izatea, ez? Beste herrialde batzutan horrela gertatu da, eta espero dugu legea onartzen bada, hemen ere horretarako balio izatea, ez da? Hemen ez da behiratzen aita ama, gizon emakume ez da behiratzen familia eredua, baina ama bakarrek edo aita bakarrek horiek 16 asteko izaten jarraituko dute, ez da aldaketarik egongo? Bai, uste dut horrela proposatuta dagoela. Jaurlaritza zentzu honetan aitzindari da, 16 asteko gurasotasun baimena ez hartzen, baina Jaurlaritzarentzat funtzio publikoan langile publikoak batzuk dira, ez dira gehiago, 1000 inguru agian asko dira, baina ez guztiak gizarte segurantzak noiz helduko dio honi? Ez dakigu, esan dozun bezala Jaurlaritzak eskumena arlo publikoan du eta lege horren bitartez proposamen hau egin du, baina arlo pribatura begira, gizarte asegurantzak edo Madrilen erabaki hartu behar da horrelako gurasotasun baimenak parekoak, bardinak eta transferitu zeinak izateko, eta espero dugu lehen bailen izatea. Bertako enpresen aldetik, nahiz eta ez kostu bat izan enpresarentzak gizarte segurantzak hartze baldin badu kostu hori bere gain, nolako jarrera ikusten duzue? Azkenean langile bat 4 hilabetez faltako da bere lanpostutik, eta horrek bere arazoak ere sorditzake enpresa baten egituran, ez? Denetarik dago, ez? Baina mahai gainean ere jarri behar dugu, badaudela enpresak gaiaren inguruan
lanketa bat egiten, beste motatako adibidez estrategiak planteatuz, fleksibilitatea, ordudegien inguruan, badaude enpresa munduan, enpresa antolatzeko beste eredu bat planteatzeko bidean, konziliazioa erantzunkizunez egin alizateko gurasoen artean, eta nik uste dut, bide horiek ere landu behar direla, albidetzeko konziliazioa benetan erantzunkizunez izateko edo emateko. Soldata arrakala, aipatu duzuzuk ere futbolaren adibidea hartuta, eta Jaurlaritzaren politiketako batek horri biratzen dio, emakume eta gizon arteko soldata arrakalari, 283 milioi euroko plan badago, 2 urtean exekutatzeko, eta bi diskriminazio mota litezke, bat zuzena, lan berdinagatik gutxiago kobratzen dutelako emakumeek, eta beste bat zeharkakoa, aldi baterako kontratuak, 10-tik 8 emakumeentzat izaten direlako, askotan, lehen esaten genuen bezala, zaintzarako eta malgutasuna behar dutelako, eta azkenean gutxiago kobratzen bukatzen dutelako. Jaurlaritzak hori nola aldatu lezake, 283 milioi euro horiek erabilita, hori nola aldatzera iritsi liteke Jaurlaritzak? Argi dugu egiturazko arazo bat dela, oso konplexua, multidimensionala, eta zentzu horretan era desberdinetako neurriak hartu beharko direla, argi dago baita ere, hain zaila den arazo bati erantzun egoki bat emateko, eragile guztien ekarpena behar izango dela, eta esan dodan bezala, neurriak hartu beharko direla alde desberdinetatik. Zentzu honetan guk egin duguna da, kontuan izan da zein den arazoa eta heldu behar jakola, naiz eta oso konplexua izan, estrategia bat prestatu, 2030 urtera arte lusatuko dana, eta 2019 eta 2020rako 60 neurri planteatu dira arlo desberdinetan. Sensibilitate arloan, hezkuntza arloan, gero enpresa eta sindikatuekin ere lan egiteko proposamen bat dago, eta batez ere orduko soldata horretan dagoen arrakala murrizteko, eta baita ere urtean zehar jasotako ordainsarien inguruan ere dagoen arrakala murrizteko. Eta hor neurri desberdinak planteatzen dira, edo enpresentzako diru laguntzak, berdintasun planak egiteko, edo kontratazioetan berdintasun klausulak txartatzearena, edo hainbat kanpaina, segaiaren inguruan ere pedagogia egin behar dela uste dugu, zuk aipatu duzu, batzuk uste dute soldata arrakala dela bakarrik emakume batek lan berdinagatik gizonak kobratzen dauen baino gutxiago kobratzea, eta hortik haratago doan zerbait da soldata arrakala, aipatu dan bezala, zaintza lanetaz arduratu dira gehien bat emakumeak, eta horrek ere eragina du euren bizitza laboralean, euren ordainsarietan, gainera emakumeak egiten dituzten lanak gutxiago baloratzen dira. Guzti horrek eragina du arazo honetan, eta esan dakoa, badakigu oso konplexua dela, baina heldu behar genion gaia zen, eta neurriak planteatu dira, hasi berri dago, eta uste dut apurke eta denon artean nahi dugun helburu hori lortzeko gai izango garela. Zenduzu kontziliazio planak lehen hori itzulita enpresa pribatuan eta baduela enpresa asko dagoeneko planak baituztenak, eta hori begionez ikusten dutenak, edo txertatzen dutenak euren egunerokoan, aldi soldata arrakalarena, errezelo handiagoaz ikusten da enpresa pribatuan? Nik uste dut oso garrantzitsua izan dela, adibidez dialogo sozial edo mai horretan bai sindikatu eta enpresa elkarteekin gaiari buruz berba egin alizatea, eta ulertu dute gaiaren inguruan, edo behintzat ordezkariak izan direnak, lanketa bat, hausnarketa bat, eta neurriak hartu behar direla, eta guk espero dugu alde desberdinetatik beza eukitea planteatzen direzen neurriak aurrera eraman alizateko, eza? Orain dela 2 egun,
eta ez dakit, aitortuko dizut ez dakiten, kuriosoa edo garrantzitsua berdintasunaren alde, eta nahi nuke zure iritzia jakin, ez? Lapurreta ikastetxean Bilbon, baztertu egin da emakumeek, neskek, ikasleek gonak jantzea eta orain guztiek prakak jantziko dituzte. Mutil zein neska, hemendik aurrera, denbora epe batean aldaketa egingo da, baina prakak jantziko dituzte eta gona hori desagertu egingo da. Gona hori desagertza berdintasunean estereotipoak hauste aldera edo hori aurrera pauso bat da, ala norberak hobedaz askatasuna erabakitzea gona jantzi nahi duen, ala praka jantzi nahi duen. Bueno, egia esan, zuk esan duzun bezala, ez dakit oinarrian zemotatako arrazoiak dauden horrelako erabaki bat hartzeko orduan, ez? Argi da, adibidez uniforme bat jartzen danean, helburua dela ikasleen artean diferentziak ez nabaritzea edo ez egotea. Eta agian, neurri honek ere bultzatzen dauena edo bilatzen dauena da, generoen arloan dausen diferentzia horiek ere baztertzea, ez? Eta, uniforme unisex bat planteatuz. Agian hori izan da planteatu dutena, edo bilatzen dutena, ez dakigu, ez? Hori, uste dut ikastetxe bakoitzak erabaki beharko dauela, ikastetxea hori osatzen duten komunitateak erabaki beharko dauela, edo zein kasutan gu bai gaudela alde, janskeren inguruan, ez sexista diren planteamentuak egiten direzenean, ez? Beraz, ez ezagutzatik egiten dudan hausnarketa hau da, ez? Agian lagundu dezakela genero estereotipoetatik aldentzeko. Pixkat martxora begira jarrita, eta gure solaskiditza eman aurretik, martxoak 8 arte joka daukagu, pasaen urtean urte berezia izan zen, edo egun berezia izan zen martxoaren 8 hori, jende asko atera zen kalera emakumeek benetan protagonismo handia izan zuten eta ikusgarritasuna handia izan zuten egun horretan. Aurtengorako greba dago deituta, mugimendu feminista, kolektibo feministak greba deitu dute egun horretarako. Jaurlaritzak zer egingo du? Bueno, ez dakigu zehar oraindik aztertzen ari dira, gu behintzat emakundetik bai geldituko garela, pasadan urtean egin genuen bezala, ez dugu agenda publikorik eukiko, eta mobilizazioetan parte hartuko dugu, ez? Egia da, pasadan urtekoa itzelesko manifestazioa izan zala, aurten ez da gutxiago espero, gainera kontuan izan da gertatzen ari den guztia eta berdintasunaren kontrako jarrerak ere hor agerian geratu direla, ez, eta geratzen ari direla, eta nik uste dut aurten ere oso mobilizazio potentea izango dela. Lengorren kritika jaso zen dituzten jarreragatik, agenda publikoari guko egin zenioten, baina lanuztea etzen duztea izan. Aurten areagotu egingo duzu lanuztea, hori ere ez duzu erabaki? Bueno, nik pasadan urtean argi utzi nahi nebana zen lan greba modun, dala langilek duten eskubidea, eta estatutuan horrela aitortua. Orduan, erakunde publikoetako ordezkariek horrelako lan greba bat egiteko eskubidea ez dugu, baina mugimendu feministak planteatzen dauena da proposamen askoz ere zabalagoa eta kontuan izan da emakumeen artean izugarrizko aniztasuna dagoela, aukera desberdinak planteatzen ditu, segun eta zure egoera zein den, mobilizazioetan parte hartu ahal izateko, ez? Orduan, gauza bat da, lan greba, eta zelan ulertzen den lan greba, eta zelan langileek duten eskubide bat dela horrela jasota estatutuan, eta beste bat da mugimendu feministak planteatzen dauen paroia edo mobilizazioa, eta hor ez da bakarrik fokoa jartzen lan munduan, baizik eta irakurri dugun bezala eta pasadan urtean egin zen bezala, zaintza
da erdigunean jarri gure dana, eta guztiz lotuta, aurretik esan dugun horretara, ez? Zelan emakumeak dira zaintza lanetaz arduratzen direnak neurri handi baten, eta zelan horri erantzun egoki bat eman behar diogun. Beraz, uste dut, pertsona bakoitzak, emakume bakoitzak, eta segun eta zein den bere goera, aukeratu dezakela mugimendu feministak planteatzen dauen mobilizazio honetan zelan parte hartu, eta hori da nire ustez virtualidade bat, ez? Baina zure horreinik ez duzera daki? Zer egingo duzu zure horreik? Nik esan dut geldituko nazela. Bale. Esan dut geldituko nazela, ez dudala agenda publikorek izango eta mobilizazioetan parte hartuko dudala. Baina Jaurlaritzaz galdetu didazu bezala, orain ulertu izan. Puntualizatu nahi neban. Gure solaskeri ere hitza emango dugu Flexiri arte zeule lengua. Kaixo, egunon. Egunon. Orain, egun hauetan, erain egun programaren baitan, prozesu bat dago, aportazioak egiteko, eta gero plan hori eskoletara eramateko datorren gortzuan, ez da. Ez dakit emakunde parte hartu duen ala ez prozesu honetan, baina, joan zen duela aste batzuk Jonan Fernandezek aurkeztu zuen zeintzuk izan diren egindako ekarpenak eta kritikak eta bar, eta niko emakunderenak ez ditut ikusi. Ez dakit dauden ala ez, baina ala ere hamarkada hauetan giza eskubideen urraketak emakumearekin ere lotuta egon da, ezta. Orduan, galdetzen dizut, ea aportaziorik egiteko asmorik duzuen eta aukera izan duzuen orain arte egiteko. Konkretuki programa horretan ez dugu aportaziorik egiteko aukerarik izan. Eta nahi zenuke izatea? Beti egokia izaten da genero ikuspuntutik aztertzea programa hau edo beste batzuk, baina nik uste dut hor egon diren adituak suposatzen dut ikuspuntu hori ere kontuan hartu izan dutela. Edozein kasutan esandakoa guk ez dugu prozesu horretan eta lanketa horretan parte hartu. Nola? Kaixo izaskun. Kaixo. Alde batetikan hori, ez da pixkat martxoak 8 arira ari zinatela hitz egiten, ez da asko esaten ari da urten ere berriro paroia eta, nik uste paroia baino, mugimendu feministatik argita garbi esanten ari dena dela greba eguna. Ondorioz, hori bultzatu behar dela eta argi utzi behar dela, ez da, ze greba hitza ere asko lotzen dugu beste greba eredu batera, eta emakumeak gaur, martxoak 8 ere hori da eskatzen duguna, ez da? Greba bat izatea eta geldiaraztea herri bat. Hori alde batetik. Eta beste alde batetik gaurko beste albiste bat dena ere Reusen gertatutakoa, 18 urteko mutil batek, 17 urteko neska bat erail duela, ez da? Eta gero bere buruaz beste egin duela 9. Erailketa hilabete batean, eskaix, beldurgarria da datua. Eta are beldurgarriagoa, 18 eta 17 urtetaz hitz egiten ari garenen oso gaizki ari egiten hitz egiten ari zinean eren egun, eta baina hezkuntza orokorrean zer ari gera egiten hau gertatzeko. 18 urteko ume batek pentsatzea egin dezakela eta egiten duela. Bai, argi dago kasu horretan eta gazteekin gertatzen ari dana hausnartzen dugunean, euren sozializazioan zerikusia daukien arlo guztiak izugarrizko nik uste dut pisua edo dugula, ez? Alde batetik familiak, beste batetik edabideek, beste batetik ikastetxetan edo eskoletan egiten dan lana. Honek adierazten dauena da, lanean jarraitu behar dugula eta lan hau era sistematikoan egin behar dugula, ez? Guk orain duela gutxi, 15 urte bete dira, eskidetza programa martxan jarri genuenetik, beldurbarik programarekin ere hor gabiltza, gazteekin, emakumeen kontrako indarkeria prebenitzeko. Argi dagoena da, oraindik izugarrizko lana dugula egiteko gazteekin, ulertu dezaten, harremanak berdintasunean, askatasunean, autonomian, oinarrituta egon behar direla, ez? Eta zentzu horretan, esandakoa, oraindik bide luzea dugu, alde batetik neskekin
alduntze prozesu horietan laguntzeko, eta bestetik mutikon gazteekin maskulinitate edo indarrean dauden maskulinitate eredu horiek baztertzeko eta beste proposamen berri batzuk martxan jartzeko, ez? Baina honek adierazten dauena da lanean jarraitu behar dugula eta ezin dugula eserreman lortutzat bezala, ez? Gazteak beti egongo dira hor eta eurekin lan hau egin behar da. Alde batetik, barneratzeko berdintasun inguruko gaiak, proposamenak, eta bestetik ikusi dalako egin ditugun ebaluazioen emaitzak baztertuta, zelan adibidez nesken arloan autonomia gora egiten dauen, gizonen edo mutikoen kasuan indarkeria jaisten dala, empatia igo egiten dauela, orduan ikusi da programa hauek benetan lagungarriak direla, egin behar dana da, era sistematikoan landu guzti hau gure gazteekin, ez? Jaki. Bai, egunon. Egunon. Bueno, gertu ditugu udal hauteskundeak, beste hauteskunde batzuk ere bai, baina batez ere udal hauteskundeak. Eta, begiztan da, lege bati esker, berdintasuna neurri batean mintzat bermatu dagoela zerrendak eta osatzeko orduan, ez? Edozein modutan nik horren inguruko galderatxo batzuk egingo nizkizuke, ea aldaketarik somatu duzuen azken urteetan eta baita ere beste kontutxo bat. Ez alde batetik, zuek jarraipenak eta egite dituzue, ea somatu duzuen azken urteetan evoluzio bat hain zuzen ere, garai batean, zerrenda batean, berdintasunaren legeen arabera, beharrezkoa baldin zen, 5 emakume joatea, 5 joaten ziren, ez gehiago, zan nahi dut, kupoa betetzen zen eta askotan kostata, eta jakin nahi nuke, ea somatu duzuen, legeak eskatzen duenaren gainetik ere askotan badagoen emakumeen presentzia hori nabaritu den. Gero kualitatibokin nolabait esatearren baita ere goratzen dut, garai batean, agian herri batean, beste herri bateko emakume bat edo zegoela, bertako inorretzutelako konbentzitu, edo, berdintasunaren legea bete behar dugu, baina ez daukagu ez dugu inor aurkitu herrian zinegotzi izan nahi duela, eta hori ere, zuen jarraipenetan aldatu den ikusi duzuen, iruditzen zai baiez, baina hori. Eta gero, legeak daukan, okerrez banago, utxunetako bat, da hain zuzen ere, trampak egin daitezkela hauteskundeak osatuta gero, hain zuzen ere, gauza bat zerrenda egitea, zinegotzi karguaztea, baina gero dimisioak etortzen dira, eta historikoki bentzat nabaritu da, ikusi zen, zinegotzi karguak hartzen zituzten hainbat emakumeek, gero utzi egiten zutela, azken finean, kupoa edo legea betetzearen sartzen zilako udaletan, baina gero ja inorre enteratzen etzenean utzi egiten zuelako, ez? Jakin nahi nuke emakunderen jarraipenen arabera, ea evoluziorik ikusi duzuen hoberako legea onartu zenetik. Bai, zuk esan duzu, legea onartu zenetik hor aldaketa bat eman da, ez dakit, legebiltzarrean bertan ikus dezakegu zelan emakumeak dira gehienak. Gero, zuk esan duzu, udaletxetara begiratzen badugu, zinegotzi kopuruan ere ikus dezakegu edo ikusi dugu zelan igoera bat egon da, baina emakume alkateei edo emakume alkaten kopurua kontuan hartzen badugu, ikusten dugu, naiz eta azkenengo urteetan igoera egon, oraindik 25% daude. Beraz, oraindik lan asko dago egiteko, ez? Ohitura batzuk egon dira alderdi guztietan, esango nukenik, eta hori aldatzeak ere bere denpora behar du, ez? Baina egia da, politikan dauden emakumeak bere tokia ere eskatzen ari direla, eta zentzu horretan gero eta emakume gehiago daudela kargu horietan, naiz eta oraindik beharrezkoak izan Baske Eskola bezalako proiektuak non bilatzen dana da emakumeak politikan eta batez ere udal maila horretan mantentzea, ez da, ikusten dana da, askotan hasten direla, baina gero askar uzten dutela mundu hori, ez? Eta, oraindik egiteko dago, baina egia da azkenengo urteetan pizkat hobetu direla datuak. Zerrenda parekideak dira, baina orain errepaso azkar batean, zerrenda buruetan,
ez da alako parekidetasunik antzematen, ez da ratioa zein dan, baina 7 izango da, edo 8-2 edo, ez eta hori ere litzateke arautu behar, edo hori arautzea ezinezkoa da bat delako zerrendaburua, eta horrek ez du erremedio hori, ze garrantzia izan dezake, agian hainbat aldagairen artean hori ere izan liteke boto amateko arrazoi bat, emakume bat izatea hautagaia. Bai, gertatzen dena da, alderdi askotan erabaki hori hartzen dauena dela edo direla afiliatuak dauden pertsona horiek, ez? Eta ordun zerrenda batzuk proposatzen direla edo buru batzuk proposatzen direla eta gero afiliatuek direla aukeraketa hori egiten dutenak, ez? Horrezegatik nik uste dut lehen hemen aipatu dan bezala, danok egin behar dugun hausnarketa bat dala, danok egin dezakegula zerbait, berdintasuna bultzatzeko, eta alderdietan ere horrelako aukeraketak egiten direnean, afiliatuen esku ere, egon leike pertsona bat aukeratu edo bestea, ez? Emakume bat aukeratu edo gizon bat aukeratu. Bentsi utziko dugu gaurko elkarrezketa, izaskun landaia, 17 minutu dira, eskerrik asko, emakumeren zuzendaria, gaur Egunen Euskadira etortzeagatik, eta nahi duzun arte.